Lehen zuek dudak izan dituzuen, beste horratzeko argazki horrekin, etzen ekiten koramoak ziren, puzle bat zen, zertzen, ez da? Oso polita esan. Ideia horrena izan zen, oizan, nola diru sorrera lortu behar nuen edo zen jizkinetik, orduan pentsatu nuen. Eta egiten baditut puzleak Marinonak eta Jokin Mujikanak, orduan lagunak zian Marino, uste jazu zure arpegikin da puzleak egiten Jokin, bai. Orduan, gero liatu nun Dina eta Josune Gorostidi, eta liatu genuen Buelta Euskadiko jefia. Usten diguzu jarraitzen Buelta Euskadi. Orduan genuen Buelta Euskadi guztia karabanan saltzen. Hasieran kriston lotxa, eta orduan mikrofonotik eta lotxa ematen zigun, eta orduan joan ginen denak Letxukale da Sandinan etxea, eta han grabatu ingenun zea. Aila! Espero... Kaixo, Josune, hori zuzara, ez da? Josune Gorostidi, Arantxarekin batera, 1985 urtean sartu zen Orbearen lehenengo emakume txirrindulari taldean. Ordutik lagun minak dira, eta oso harro sentitzen dira emakumen kirol munduan lotutako denaz. Ai, ama, Josune, que maja. Ze ondo. Bai. Josune, puzlearen argazkerekin geunden, hori zuzara Arantxarekin zaudena, nola goratzen dituzu momentu horiek? Bueno, honen ideia izan zen, egia oso txitsi, oso ideia honak epitze zituen, da liatu zigun, Dinataz. Bai, dinatanei, eta hainbat zehon, da, Zergatik Marinoren puzle bat, Josune? Niretzako Marinore izan da nire idoloa. Bai? Bai, betidanik. Korratzen naiz, alfalunen korretzezunen, anteju batzuk, kriston politiak. Erregalatu zizkiten, hendik jantzi gabe lotxa emate ziten. Bai, lotxa emate ziten jaztea, baina, bueno, ordazka gordeta. Eta bai, niretzako ere Marino oso kutxune izan da, baina, bueno, ideia honena izan zen, honek zazkan ideia batzuk, eta gori lehatze zigun, porei joteko, baina... Nolakoa zen, gara jartan, Arantxa? Bueno, nolakoa zen, ni ezagutu nun bizikletan hasi gineanen, ez? Ni 17 urte nazkan, hauek ni baino urte batzu gehixo, eta hori niretzako, nizaten, nun sartu naiz, ze jende, oso bizitzeko gogokin, eta ni hor tartian sartu nintzen, da egia esan, niretzako oik esautzea, plazer izugarria, eta bueno. Gauza asko konpartitu ditu. Bai. Seguru. Bai, gauza ona, miseriak bai, gauza asko. Kanpun loein batea, eta, ez? Bai, hau etzan nahi. Ni ez nitzan nahi beste, ni... Bai. Naiz bakarra. Egon behar duzu zuek ikusita nolako bide ireki zenuten, nolako erreferenteak bihurtu zareten urteetan, hainbat emakumerentzat, hainbeste emakumerentzat. Orduan ez ginen konturatzen. Ez ginen konturatzen, ni desde logo sartu nintzen, baina ez nintzen konturatzen, ez ginen konturatzen. Eta orduan jende oso emakume gutxi biltzezan kirola egiten. Eta guri akordatzen ez entrenatzen, kamionerok eta las mujeres a la cocina, eta olako gauzak. Bai. Eta hartzaina 500 euro. Bai, eta bueno. Eta guain egia esan, emeste emakume ikusi, emeste kiroletan da, Zu gainera, Josune, txirrindularitzan goi mailara iritsi zinen, ez da? Bai, gero hor segitu gendun, urte batzuk, egia esan 24 urtekin utzi nun, gazte, oso gazte utzi nun, da etxian segitzeko, eta baina ni oso erreta bukatu nun. Munduko bigarrena sokatiran? Bueno, ez, hirugarrena. Bai, hainbat, azken 24 urtekin guandik gaztea zea, eta gero, azkenen zure bizitza segitzen duzu, eskondu, umek euki, eta umek eukita gero, senarra segan ibiltzezan, eta horren beste mundu bat ezagutzen duzu, eta beste jende bat. Eta horren, segan oso gutxi, baina gero trontzan, Lourdes Intxaustikin batera, oso bikote hona ingen du, eta oso harreman hona. Badauka pike hoi. Dina eta biok ez genuen hone pixka bageixo. Bueno, esate ziaten mala lexe gutxi nakala, baina... Pelo maz.